Uda, parrandan irtetzeko eta oporretan joateko unea izan ohi da. Eta horrekin batera, baita elikadura aldatzeko unea ere. Ia nola moldatzen diren eskoriatzarrak, sukaldean. Ontxe uda edudala zelan aldatu da zuen jateko modua. Ze jaten dozue gehien udan? Pans. Relaua. Izoskia. Zei da udan gehien guztetak jatzen platera? Izoskia. Saltxitxak eta izoskia. Eta zuek sukaldatzen bakitzue? Bai. Zer sukaldatzen duzu? Pizza. Pizza, seguro? Serena pizza? Saltxitxa. Gauza asko. Tomate saltxitxa. Eta gauza gehiago. Izoskia. Ontxe uda heldudala zertan aldatzen da zuen jateko modue? Ba, nire kasuen ez. Ni normalien berdin jaten dut. Izeleike, ba, ero refresko gehiago, baina bestela normalien ez. Normalien ni ensalada gehiago, izeleike, baina bueno, bestela be ensaladia jaten dut. Ez, ni jateko modu bendez. Daukate txin betikuek. Etorten da nien negu erora, da gutzu ja, putxero. Eta oktetan da nien onuria, ensaladita, makarron. Eta ez dakit hain beste kale giro dauela, kalien be gehiago, otordu gehiago itxo zuen? Bai, izeleike igual ilunkaran bere luzia izaten die, luziauak, orduen bai izeleike zeo zer jatia. Pintxito, ero bokaiotxo bat, ero lakon bat. Izelek hori bai da samurraua, bai. Eta udara begira, zuek ez dakik ondan sarien sukaldatzen ez, zein dan zuen plater fetitxe esaten dana, kozinetako? Gaur egun igual, untxe, bafazer mazetxe bakarri bizinaz, eta espadako gutzagun dira, arrutza frigiru, patata frigiru bari, porque bestean tardago itxeto gauzak itxeko. Baina, bueno, generalien, seguro preparetan dut zehozer beti. Eta... igual ez, baina, porque kabien igori biltxezara kalien, hartzen duzu bokadilotxo bat, ero pintxotxo bat, baina, baskaitxeko. Eta kanpora juten zarienien tuperra erute zu etxetik? Ez, normalien ez. Gu faten gare tabernara, ero, da oin, oitxura hona da, euro daukie, tabernarixak, zehozer espau jaten, da asko bada, hori bai ipintzen duzkue taper baten, baina bestela gu eruen ez. Gu jateko hona gare. Gu nienaz sukaldari hona, baina jan guztetagan pila bat. Ba, jateotela, ba, igual, ez daukot como ordutegi bat jateko. Eta oinudan alde jaten duzu beste zerbait desberdina neguakin konparauta? Bai, gauza hotxauak. Adibidez? Ba, ensalada eta holan. Eta ondartza soitzen etxetik egiten duzu tuperra? Ba, batzutan bai eta beste batzutan fatenaz atzaldien. Eta zuk sukaldatzen duzu edo gurasoek sukaldatzen daue? Gurasoak. Zuk ez duzu eserreko sukaldatzen? Ba, igual noiz baitzen, baina gehienetan gurasoak. Ba, bero dagoenien, ba, gauza freskuak nahi xau eta gero porretan, ba, sukaldatzeko eta arrexak bilera. Eta kanpuan gehiago jaten duzu edo? Ba, igual, bai. Eta askotan esaten da udakin batera jendiak ez da hain osasuntxu jaten, zure kasua da? Ez dakit pa, bueno, baina fruta eta asko jaten da, ez? Bera hundixa dagoenien, ensaladak eta frutak eta... Ba, bueno, lagunekin, ba, igual zoaz kaletara, eta igual hamburguesa bat jaten duzu edo cualquier cosa. Eta neguakin alderatuz produkturen batzu jaten duzu beste atzu baino gehiago? Edaria eta gero, igual helauak, jo que sé, cosas frescas. Eta mendira edo ondartzara edo segitzen nien zuk etxetik irituzu tuperra? Bai, aurretarako, si no sale caro. Eta zer eruten duzu normalien? Cervezak, no sé. Sukaldatzen duzu zuk edo guraso sukaldatzen daue? Ni beti. O sea, de toda la vida sukaldatzen dut. Zer sukaldatzen duzu? Ez duzu sukaldatuko makarria beti? Ez, ba, makarroiak, pues no sé, ba, arroza edo cualquier cosa. Ba, oin jaten do makarroiak. Eta zuk? Nik helagua. Eta zuen plato gogokoen hau dakoa zein da? Niri atuna. Pizza.
Eta zuek sukaldatzen duzu zerbait? Bai, Zer sukaldatzen duzu? bizkotxo. Bizkotxo zuk itxosu dana? Ez, nire makin, Eta zer botatzen duzu bizkotxu izuk? gaztaia. Eta kanpora jutesarie nun baitxera jatetxeren batera edo afaltzera geixau? Ni bai. Nola jutesarie? Pizza itxen da ira. Kanaresen dauleku bat itxen da pizza, formekin eta hori. Ondartzera juten sarien nien tuperra eruten duzu etxetik? Nik tuperrian. Zer eruten duzu? Meloia eta. Bueno, oin udaldu dala zertan aldatu da zuen jateko modua? Bueno, oin... Zerbait aldatu da ez, gehiago afaltzen dut kalien lagunekin, así que, bai, aldatu da. Zer jaten duzu kanpora zoitzen nien? Da bueno. Plazo kombinauak, apur bat danetatik. Ondartzara edo mendira zoitzen nien tuperra eruten duzu etxetik? Bai, tuperra. Eta zuek sukaldatzen duzu? Claro, bai. Zer sukaldatzen duzu? Arroza, oiaskua, edo zer gauza. Ensaladita. Bueno, oin, emuten dagoen zuek laguna sariela ingo berrinko atxikeo, bale? Hiru kontaukuen, saiatu bizarie onduan dauenan plater gogokoena asmatzen. Bale? Venga, Bat, bi eta hiru. Zuba saiatu bizare, konta... Bueno, hori korte, moztutzen. Bat dut izan dut? Bai. Hori moztu leike. Hori magia. Eta zizango, bat bi eta hiru. Bueno, antzaden zuek laguna sariela, erronka txiko bat ingo, bale? Saiatuko sarie parien dauketzun pertsonan plater gokoena asmatzen hiru kontetatenin, bale? Prest? Bai. Venga, bat, bi eta hiru. Ensaladia! Ole! Vale, eskerrik asko.